Emily Watson, Londresen jaiozen, 1967. Urtean. Drama Studio London eskola prestigio dunean ikasi zuen, eta antzerkian trebatu zen aurren aurrenik Royal Shakespeare Companyan. Mila bederatzen dela hori tamaseigarren urtean, iritsi zitzaion zinemaren distira. Breaking the Waves, Lars von Trierren filmean egindako lanak, prestigioa eman zion nazioartean, eta handik aurrera zinemagile askoren gogoko aktore bilakatu zen. Breaking the Waves edo Olatuak hausten, 1970-ko Eskoziako kostaldeko herri txiki batean, kokaturiko film hartan, kontatzen zen gizon ezindu batek, nola eskatzen zion emazteari, utzi ezaiola bera zaintzeari, eta eduki zitzala sexu harremanak beste gizonezko batzuekin. Bi urte geroago, beste istorio mingarri bateko protagonista izan zen Watson, Anan Takerren Hilary and Jackie pelikulan. Arrakastaren aparretan igerian ibili ostean, esklerosiari aurre egin behar dion txelo jotzailearena egin zuen lan hartan. Eta bi film horiengatik, emakumezko aktore honenaren sariko hautagai izan zen Watson. Von Trierrekin egindako lanak ikusgarritasuna eta sariek ekarri zizkion, eta geroztik puntaren puntan jarraitu du izen handiko zuzendariekin eta filmetan lan eginez. Jim Sheridanen The Boxer, Alan Parkerren Angela's Ashes, Robert Altmanen Gosford Park, eta Paul Thomas Andersonen Punch Drunk Love. Steven Spielbergen agindutara ere aritu zen 2011an War Horse zintan, eta iaz The Theory of Everything laudatuan bigarren mailako rol bat jokatu zuen. Donostiara iritsi aurretik, Veneziako zinemaldian izan zen Watson, mostra ireki zuen Everest filma aurkezten. Bestetik, Watson duela dozena bat urte oholtzara itzuli zen, eta San Mendesen gidaritzapean William Shakespearen Twelfth Night eta Anton Chekhoven Uncle Vanya antzeslanetan rol nagusia jokatu zituen. Oliver Sarirako izendatu zuten hain zuzen, antzerkigile errusiarraren obran egindako lanagatik. Gaur gauean, jasoko du aktore britaniarrak Donostia saria. I don't even have to tell him about